Dituzte. Arrazakeria esaterako. Hori horrela, feminista zurioi horrekiko ardurak hartzea eta diskurtso horiek salatzea eta moztea dagokigu. Ez dago erdibiderik. Martxoaren 8an kalera atera gara. Feminismotik, langile klasearen alde borrokatzera. Baina martxoan baditugu borrokarako beste data ugari, eta horietan denetan parte hartzeko deia egiten dugu. Arduraz eta indarrez. Lehena martxoaren 17a. Sindikatuek deituriko greba orokorra feministok asko dugu esateko. 2023ko greba feminista orokorrean ezarritako mugarri eta aldarrietatik. Ondoren martxoaren 21a. Arrazakeriaren kontrako eguna. Zuriok asko dugu egiteko, oraindik dugun boteretik desplazatzeko eta arrazakeria suposatzen duen indarkeriarekin mozteko. Hurrena martxoaren 30a izango da. Etxeko eta zaintza langileen eguna. Zaintza lanak prekarietatearen, emakumearen eta arrazakeriaren sinonimo dira egun. Zaintza kate globalean dugun lekuaz jabetu eta horrekiko ardurak hartzeko unea da. Zaintza sistema publiko bat aldarrikatzearekin batera eta pribatizazioarekin amaitzeko eskatzearekin batera. Eta azkenik martxoaren 31. Trans ikusgarritasunaren eguna. Trans pertsonen eskubideen alde, kalera ateratzeko eguna. Trans gorputzak ere sistema jopuntuan dituen gorputzak baikara. Baina ez gara soilik gorputz zapalduak, alternatiba gara, eta hori aldarrikatzera aterako gara. Askotariko mugimenduetatik gabiltza eragiten, baina guk argi dugu, ez dugula feminismorik eta antiarrazismorik gabeko mugimendurik nahi, ezta mundurik ere. Horrexegatik diogu, beste mundu bat feminismotik. Eta hori lortzeko antolakuntza eta borroka dira gure armarik indartsuenak. Emakume, trans eta bollerak kalera ateratzeko prest gaude. Eraiki ditzagun aliantzak, nork bere lekutik, elkarrekin, nahiz subalternitate propioetatik, eraiki ditzagun sare sendoak, askotarikoak, zapalkuntzen bitartez sostengatzen den sistema honi erantzun diezaiogun, askotariko gorputz eta borroketatik, antolatzen jarraituko dugu, herriz herri eta auzoz auzo, asanbladetan, lantokietan, ikastetxeetan, gaztetxeetan, kaleetan, aurrean izango gaituzue. Gora borroka!